Hemen Hondarribin egalusia izan dugu betidanik. Azkenin Hondarribi da herri bat itsasora begira dagoena. Beti familian eta lagunan izan dugu arrantzaliak. Eta denboraldia saltzen denean egalusia beti etxien egin dugu modu askotan, ez? Beti izaten dugu saltzen denean egalusia, dakazu egalusi pila bat etzien, eta egiten genuen modu askotan. Marmitakoan gogoratzen naiz, amonak egiten zuen marmitakoa, hori kriston goxua zela, eta nola zeusaia usten zuen etxian, eta horri txikitako pentsamenduak dakanean hori gogoratzen dut. Eta, modu askotan egiten genuen, orain egiten dugu jatetxean tataki bezala, azkenin modernizatu egiten dugu pixkat hori, nola egiten genuna. Hemen jatetxean aprotxatzen dugu denboraldi hori, egiteko esaten dizun bezala tataki bezala, baina hala ere egin dezakegu modu askotan. Egiten zen bezala piperradakin edo tomatekin, egiten genuen olako gauzak. Niretzat gutxi egina, justo markatua kanpotikan eta barrundik gordina gehatzea, azken txuleta bat bezala, esaten dut genuela lehen. Ona dakana egalusia pasatzen baldin basea ez dela hain lehorra gehatzen. Eta nola beti egiten dizu hori peperrada batekin edo tomate batekin edo marmitakon, ez da hain lehorra gehatzen. Baina, niretzat gutxi egina hoberena. Jende askori asko gertatzen zaio hori. Beste janda, gainera denboraldi txiki batian, azkenein aspertzen zea. Baina gauzo bat ona izaten baldin bada, azkenein ez geha aspertuko. Azkenein gero falta botako dugu, ze hori askotan gertatu dena antxoakin eta beste gauzekin gehatzen garenean hori faltan, gero falta botako dugu. Eta, hori balorean jarri behar dugu gure produktuak, etxeko produktuak.